atzo egin genuen bilkura txikitxo bat, eta ba, ikusi genuen nola zegoen beharra, ba, auzo moduan gertatutako guztiari erantzun bat emateko. Eta orokorrean, ba, ezpalak pairatzen ari duen fasismo kontinuari, ez, ba, erantzun bat emateko orduan egin genuen auzo deialdia, batzar bat egiteko eta planteatzeko, ea, ba, zer egin nahi genuen auzo mailan. Ez da, eraso isolatu bat, eta batzarrean komentatu den moduan, ba, ba dira jente desberdinak eta uniforme edo jantzi desberdinetako jendea. Ari dena, pues, fasismoa, ezpalak fasismoa pairatzen, eragiten edo, eta pues, haien artean komentatu denez identifikazioak, aurten egon dira gutxienez lausareka da, gaurko, bueno, aurreko atzoko atzo gertatu zenak dela erasorik fuerteena, ez? Instituzioetatik ez datorren erasorik fuerteena. Baina izan direla azken bost urteotan batez ere mota guztietako erasoak. Baude bi foko desberdin, bau nor pentsatzen duen ezpalan egiten direla ez dakit komunikazio bideek esaten dizuten nola gauza raro pila bat, baina kuriosoa da auzokide moduan nola pertsibitzen dugun denok, espazio soziokomunitario moduan, beti errezten dizkigute ba, bai jarri batzordeari, bai egon diren mugimendu gehienei, mugimendu sozialei, ba, espazio bat, zerbitzu bat, leku bat, non gure proiektuak aurrera eraman, eta aparte, ba, auzoko kide guztiok eta gazteok, pues, elkargune moduan. Auzo batzarretik atera dena, da, erantzun argi bat egin behar dela, sufritzen ari garen guztia hauen aurrean, batez ere gure auzokideak defendatzeko, ze badira langile xume batzuk gu bezala, edo nor bezala, gazteak, beren proiektuari direnak aurrera eramaten, eta ordaintzen ari dute beste batzuek nahi ez dutena. Eta horrengatik pentsatu dugu auzo mailan deitzera manifestaziora, ostiralean, bulebarrean, txoznagunean, seiterditan, hortik aterako da mania, eta espero dugu denok ba, etortzea.